Epa lagunok ongi etorri lastatxaparen kanalera eta hemen daukazue urte honetako lehen bideoa eta urtea ondo hasteko, 2019 urtea ondo hasteko, joango gara kutsatxoak, 12 kutsatxo hauek irekitzen. Ea zer tokatzen zaigun eta zer ez. Vale, joango gara lehenengo kutsatxoarekin. A ver. Zaukago hemen. Garaipen pose bat. Luziorena. Bueno, Luzio ez dugun esan. Grafiti bat. Merziren senarrarekin. Eskin berri bat. Ez dago txarto eta hemen beste grafiti bat. Guazen urrengo kutsatxoa irekitzera. A ver. Badabum. Orduan. 3 grafiti. Eta garaipen pose bat genjirena. Bueno, ez dago txarto. Baina, bueno, jarraituko dugu aurrera. A ver, ia honan horretan zetokatzen zaigun. Grafiti aspektu bat. Torbior, jarreko diogu. Zergatik ez. Uste dut nahiko ondo garatzen zaiola gainera kolore horiekin. Eta bar. Gazen urrengo kutsatxoa irekitzera. A ver. Grafiti bat. ¿Necesitas que alguien te arrope? Bueno, primeran. Brigitte eta Reinhardt. Eta hemen jokalarien ikono bat. Baina, bueno, morendik zarena daukagu, beraz. Aliantzaren atokatzen segun bitartean, ez goa txarto. Urrengoa. Jokalari ikonoa, grafiti bat. Diru apur bat edo bista previo eta beste grafiti bat. Bueno, urrengoarekin. Aurrera. Aspektua. Diru gehiago lortu dugu. A ver, norena. Ja, bueno, baina zu esara gentleman bat, Makri moduan. Makri, esalitatea. Eta hemen Ase eta Bob Safari moduan, behintzat hau erosteko dirua ez du torrendu harko, tokatu egin zaigulako eta bar. Hemen gure Bob bigoterekin eta guztiz, oso barregarria da hau. Vale, guazen urrengo kutsatxoarekin, izan delako kriston hypa nakoa. A ver. Tximua edo gorila handia, baina bueno. Gorila hau ez dut gehiegi maite. Grafiti bat. Eta ber, jugada estakada hau nolakoa den. Gustatzen zait. Listo. Vale, guazen aurrera. Y hemen zer tokatzen zaigun. A ver. Rick and Roll litio moduan. Gorria da gure Iwoka deitzen diodan
Honi berarmearekin. Eta abar edo estele Star Warseko destruktore horiek amenaza fantasma agertzen direnak, a ver. Jarriko dugu. Hemen. Adibidez. Eta beste iruditxo bat, baina aliantzen ez dugu metartean, ez dugu horre egingo. Urrengoa. Grafiti bat. Victoria posea Orisarena. Eszeniatarena barkatu, hau ez dut irakurri batzutan rolakoak ere gertatzen dira. Eta hemen Widowmaker Nuit moduan, trajea da beltzantzekoa, beltza eta urdin fusioa duena, eta bueno, nahiko polita dela esan nahi dut, naiz eta daukaguna jarrita uste dut dela Samusena edo bestearena, orain ez dut oso ondo gogoratzen, polita izan eta guazen urrengore gain. Hora. Aspektu bat, ikono bat, bi grafiti. Hemen jantzo dragoi moduan, hemen bere koletatxoarekin eta bi banderatxo moduan, hori kolorekoa, bueno. Behintzat egin arte tokatu zigun atzartu ere ez dago. A ber, orain, bi kutsa botin normala. A ber. Bai, normala, guazen hau irakitzera. Dirua ondo dago. Grafiti bat. Eta zeniataren aspektu bat. Beste bat nahiago izango nuke, bueno, azkenengo kutsa. Fara aspektua, hori kolorekoa. A ver. Eta, bueno, lagunok hau izan da dena, ikusten duzu moduan ez da oso bideo luzea izan, eta horrengoan gehiago, agur.